Sarreran nabarmendu moduan eskalada izango dugu gaur berbagai, Espainiako kopa amaitu berri dute, Galizian izan da azkenengo saioa, hor podiumera igo da debagoiendar bat, Mikel Inazizoro, sailkapen orokorrean diot, eta ondoan ditugune bi ordezkariak ere ondo baino hobeto ibili dira. Aizea, Osez eta Irati Goenetxea, ongi etorri. Kaixo. Apa. Bueno, Galiziatik viajea egin berri, zen moduz, zela joan da asteburua? Ba oso ondo, beti moduan kriston esperientzia, eta kirol moduan begustora ibili gara, nik lortu nuen finalera pasetia, eta posik zehoin tegun hausixekin. Eta orduan ba hori gustora, eta viajea be oso ondo, aneon ginen, olagarrua jaten, taberna batzutan, eta bueno, danetik indogu. Bai, esango dut, bi gauza da, ez? Batetik txapelketan bertan zer pasetan dan, eta bestetik selekzioko kidiekin, bueno, ba, asteburu pasa bat, beste esperientzia da gehiago, eta eskerrak horrei, ze besteak beste Galiziaraino joan inbierda, Extremaduraraino joan inbierda, estatuan aurrera tatzera ibitzesari, eta hori nekagarrisa da, espaldin badokitzu onduan olako talde bat, ez da? Bai. Osea, ni hasian, nintzen fan bihar lugura zetxik, klaus, 6 orduko bidia, eta zan, como, merezi usta, ez da gize, gero selekzioan parte izatea, eta zan, ba, azkenean noie. Gero jaten urten orokorrian oso ondo, baina, bueno, esperientzia berri bat, así que ondo. Orokorrian ez jatzu urten, kopako hirugarren proba ondo, hori da. baina oin hilabete Espainiako txapeldun izan ziren. Horren bestez, aurtengo lorpen handizena hori zalantza barik. Bai. Zela joan zan txapelketa hori? Osea, hasi ditzen entrenatzen hori uda garaian, zetxin nik uste nauen, nahi konpentsauta txala nire irtenbide bakarra, osea, hobetu ere moten jatena, zan, ba, entrenauko hori superkampeonaturako. Eta gisa esan da oso urduri pasau nauen aste osua, zetxi zien hiru modalitateak, baina ni nauen zentrauta velozidazen, abiaduran. Eta aizea da jakingo den moduen, pasau nauen bastante txartu aurreko eguna, baina merezi izan zauen. Bueno, hori gaztetasunak be hori badauka, ez? Halako txapelketen aurrian, ba, urduritasuna horre egoten dela, eta akaso esperientzia hartzen joaten zarenean, txapelketa, bueno, ba, igual, neurri baten, ez dauka zertan, nauzitxan be seguru jentia oso urduri jartzen dela, txapelketa handi bat baldin bada, baina esperientziak berak muten dutzu, bueno, ba, beste patxara bat, ba, olako itzordo handixetan lasaixo ibiltzeko, eta lata be, urrezko dominia irabazi zaben, hortan ezin hobeto. Aizea, komentau da Iratik, 3 modalitatetan, ez? Bai. Zeuena, azaldoko utzobe ikusentzuliei eta horratzien badaz irudixak, areto barruan itxen dozue kirol eskalada, beste modalidade batzuk behitzen dituzue, baina kirol eskalada jarri da azkenengo urtetan modan, eta kirol eskalada barruan txapelketa bakoitzak 3 modalidade ditu. Konta bakortxo bat. Bada abiadura, hori datiri guztetan jakona, eta hori da apur bat azkar igotia. Osea, ez dauko igual zailtasuna izaia, baina da 17 metroko pareta bat? 17 metrokoa, alik eta azkarren igotia. Gero beste bat izango zen zailtasuna, eta hori da apur bat soka batekin zoiaz, orduan da gehiago resistentzia. Eta horiek bebaidia metro bastante, eta pasuak ez dira hain zaiak, eta gero dau bloke, dala azken kopa hau indogun hori dala gutxi, eta hori da gehiago koltsoneta bateaz, eta dia paso oso zaiak, baina metro gutxitan. Eta hori da apur bat fizikuena edo eskatzatuna holako prestakuntza fiziko gehixen. Eta zunun moldatzen zara onduen? Zailtasuna guztetan jagai, bai, erresistentzia. Eta horren kopa udan ziar ospatu zen, eta izan zen 3 proba. Bat Madrid, beste Barcelona eta beste bat Zaragoza. Eta hori izan da gutxi gora bera holan niretako importantiena zen aurten, eta oso gustora orokorrian. Ze hor sailkapen orokorrian, zeu txapeldun. Hori da, bai. Inauen proba baten 3garna, beste baten 2garna, eta zazustien zeizea oin lehena toketan da ez, eta, bueno, nik ametz moduan neko negixe esan Espainiako txapelduna izetiana, eta, bueno, lehenengo geratu nintzen, eta oso pozik egixe esan, bai. Bueno, eskaladaren alde positiboaren agabiz horretan, bidaiak, emaitza onak, kasu honetan, baina sartu zaretenean aitortu duztezue. Bueno, Galizian bukatu dauden boraldixea eta oin ze ondo atxeden hartzeko ordua da. Ze hilabete asko diez, txapelketa ezberdinak lotzen joaten zarete bata bestearekin, eta nekagarrixa izango da, ero Irati? Oso zetxi, klaro, enko bizakinta ziren temporada zizan otzailean, mea kanzela usan dana, eta zango entreno danak derrepente geratu inzien, gero pasatzen zaren entrenatzen beste modalidade bat, gero uda, gero bukatzeo zu eta beste modalidade bat. Eta, klaro, da, 5 egun eskola, ostiraleko klase erdiak galdu, bueltatu domeka gau bilen, berriz, osea, da, psikologikamente da,
una matada. Eta horrek gitxu birjako, azte barruko entrenamentu zaio guztiak, zuek zorionez, zubilagan indozue hola zuen lan eremua esango dugu, hortxe dauketzue, eta nahiko gertu etxetik, bisak atxabaltarrak sarie. Ne arrasatekoa. Bale, arrasateara, ez da ikut gozak naztu. Eta gertuan, zubilagan bintzat, txukun entrenatzeko aukeria dauketzue. Bai, eskertzen da egixe esan, etxetik gertu egitzia, ze hori izan duen moduan iratik, azken 5 asteburutan ez dugu etxia zapaldu, osea, pasada bat, eta hori, oin gainera batxi, azterketak, ez dakiz zer, eta, azkenean nik uste importantina dela, eskalada itopetia ez bakarrik kompetizio puntu hori, osea, disfrutetia benetan entrenatzeko gara izan, porque bestela, txartu urten eskero txapelketi esate duzu, eta zetako lan da udana, ez? Eta azkenean nik uste importantina dela ikustia, benetan zure pasinua dela, eta bizi dozula posik entrenamendu hori, bestela gero, azkenean txartu urten eskero, alzara etorri bera eta ez da berezi. Bai, ondala gutxi gainera, bideo bat ikusi berri dut, bertan nabarmentzen zaubien alako lasterketetan, etzan eskaladakua, baina azken baten elite mailako kirola da, eta kirolarixok, behin minio gehixautan, bere zeuen buruari gogorarazi behar dut zuela, ondo pasatzera etorri gara. Karo, bai. Apur bade askotan obsesioan bezkero bakarrik txapelketiak zelan nengo duten edo ez duten nengo, zuek esan duzuna, emaitza txar bate tokauleike, eta toketan diez, normala da, emaitza... Onak baino beto toketan. Hori da. Oso sakrifizio askoko momentuan urtetan jatu nien txarto, sakrifizio udara zetako. Eta orduan pentsau biozu, esperientzia berri bat, etorren ezo naino, lagunekin... Bai. Aprotik guztia, zetako itxen dugun kirola, ez bakarrik konpetara begira. Apur bat, kirolonek betikua, osea, ekarte hotzun viaje eta lagundanak, eta gero zure buruan superazio hori niri behintzat oso politxea pentsetan jat, egunero esatia benga, helburu gehixau, eta helburua jartia eta metak bizitzan, niri naiz eta ez bete gero, abentura bat gehixau pentsetan jat. Esango neuke, azkenengo txapelketa honek, bestiak beste politxak izan diala zegoendako, 18 urte zazpiko eskalatzaileak zarie, baina inguan senior mailako eskalatzaileekin batera lehiatu zarete, eta, normala moduan horrek beste maila baten daz, beste esperientzia batekin, beste indar batekin, resistentzia batekin, urtietako lana atzian daukilako, baina ja taldetxo hortan zeuen burua ikustiak, ez dakit iratizuk seniorrekin bebai lehiatu izan dozun Galizian, ara zeure kasua bakarrik izan dan? Ni fanaz, zien hiru proba eta azkenengo bitxetara. Salamanca eta Galiziara. Hori da. Orduan, Extremadurara ezinean joan. Hori da. Eta zuk hirurak indituzu eta hirurak seniorrekin? Bai. Eta beste, talde hortan zeure burua ikustia, Galizian besteak beste, 6. okerrespaldi manabil zelkatu zara, baina nagusisekin batera. Bai, hori hasieran aurreko urtean behin minauen parte hartu absolutotan, baina COVID-ak intadanakin, aurten lehenengo aldixa, Iratina Muruan, Bizona lehenengo aldixa izen da, eta presio gutxi aukin egixe esan, zezan, helburura finaletara koletan ginen apurtxe bat, eta gero ikasten fatia apur bat. Eta irutik sartu naz 2 finaletara, hasi que oso posik, ondion pilo badaukoto betzeko, eta hori, poliki. Ez dakit zeuen kasuan erabiltzen duzuen, garai baten, gaur egun, esango nuke hori aldatu indala, kirole eskaladaz erabiltzen zala apur bat, ondoren aire librian, arkaitzetan, sasoi honian egoteko, pixkat neguko lana zala, entrenamendu modura erabiltzen zala, poliki indarra hartzen joan diez, kirol eskalada bera indarra hartzen joan da, eta zeuen kasuan ez dakit, gero ukitzen duzuen oitxuria edo zaletasuna arkaitzetara joateko eta bertan eskaletako. Ni aurten fan asko arrokara, zetxik, klaro, zentraunaz gehien bat abiadura, eta abiadura ez zeu entrena kampue. Orduan, espero neguan, anazen fan, zetxik udan, izan da, bastante barru entrena abiadura, baina, bai bat guzta pena arrokaren zentratzea, baina sakrifizio puntua da hartu bida. Abiadura entrenatzeko, ariketa oso konkretuak inbiardiez, eta... Faten ditzen, aste azkenetan Iruñaraino, gero zapatotan bebai, orduen... Aste azkenetan Iruñaraino bakarrik abiadura entrenatzeko. Bai, izen be, olako irudizen atzian eta, ondo egoten da, baina atzian zelako lana dauen, eta normalian jentiak ez da ikusten lan hori. Zeure kasua naizea, arkaitza, zelan bizi duzu? Niri piloa guztetan jat, ze da apur bat aire librian eta beste giro bat. Ikustozu jente berrixa eta egoten za. Eta aurten gutxitxo egixe esan, arahotzera hemen oinatiko sektorera, fanaz, udan, noiz benka faten nintzen,
eta hori kompetizioekin eta gutxitxo, baina fanazenetan super gustora. Eta hori, azkenian gainera hori ezauzuna internetan bozu bastante, gero daukotzu disfrutatzeko aukera hori, bastante gora igoteko eta... Bai, etxeko lanak injadaz eta gorputzak hori erakutsitzen dago, ez? Aurten, Olimpiar Jokuak indiez, domina bat ekarri daue bai bertako Zaragozako da? Indarra da? Extremadurakoa. Giner? Alberto Ginés. Alberto Ginés, esaten entorten izena. Igerri dozue zueik aurten eskalada Joko Olimpikotan, bertan lehiatu dan kiroletako bat izen dela, domina bat ekarri dabila akaso ez horren beste, baina ez dakit, modan jartzen dabilen kirol jardueria da? Bai, oin txikiak dauke kriston nivela mea flipantia eta sartzai rokodromotan eta ikuste duzu gero eta jente gehiago, familizan. Oin dabil hartzen geixen bat, lehen arrokan zan kirola familizan, oin rokodromola dabil pasetan eta entrenatzen daubie gehiago, así que nik uste bai euki daubera gina asko. Bai, parte hortatik modan jartzen dabil kirol bat da kasi-kasi, baina gero bai esatekoa da instalazio aldetik eta igual segitzegula. Osea, eukidogun txapelketa, azkenengo txapelketan, berotzeko super kondizio txarrak, eta, bueno, jendia hoien gaina badabil kejetan, ja, ez tala igarten, karri dugula domina bat Espainiara, ez dakiz zer. Baina, bueno, nik uste poliki-poliki fango dile instalazioak hobetzen bebai, eta ointxe Bilbon eta badabiz eraikitzen rokodromo berrixak, eta, bueno, poliki-poliki... Zetxo, oin arte jarri dabe, de repente, rokodromo Madrilen, beste bi, Barcelona, Euskadikoak, asko, eta ez dako beze, bez. Itxeko soka familia Iruñara, eta zebe gehiago lan. Hori da. Zamen bulderra itxeko, bere egunean azkenengo kirolde gisa aretxabaletakoa, hasiera baten, karo, ez dakigun ondako, oso instalazio txukunak emoten daudiela, oin gero jakenin bieko da... Gu blokeitxeko, aurten ez dugu aukeraik, COVID-akentan, Baionara faten ginen geixen, zetxi... Osea, kompetitzeko jakin behu presa raruak ebatzen dolan, eta igual hemen inguruen Bilbon, Piugazen, baina bestela... Pero azkenean faten dia txiki geratzen gauza, kasiragon are esan, bueno, guazen atxabaltara. Eta denporak izatozu, oin bierdo eta purtxoa gehiago, eta hori bloke da apur bat bai mugimendu espezifiko batzuk itxen jakitia, orduan horretarako fan beginen, hori, Baionara, Donostira, eta hori. Oso ondo, bikote, mila esker gaur gaurera etortzearen, eskaladaz apurba gehiago ikasi dugu, atxeden hartu oin, deskantzetako ordua da, eta indarrak hartu datorren denbora aldixan, lana ostera betxukuna itxeko. Mila esker. Mila esker,